orai dela urte batzuk ikerketan nahituta ikusi ginuen Baztanen herrietan iten zirela ezpatadantza korpus egunean eta bere oktaban. Hoi alde batetik. Bertze aldetik, amaiura momentu egiteko ezpatadantza bat. Hasi ginen Baztandarrak dantza eskolako dantza maisuek pixket informazioa biltzen, berze Euskal Herriko ezpatadantzak ezagutzen, estrangerotik ere ezpatadantza batzuk, Portugaletik, Espainiatik. Saioa prestatzen, idea botatzen eta itxuratzen pixket dantza. Gero gazteak, dantzariek batzuk ez zuten sekulen kontaktorik gabe dantzakin, bertze batzuk pixka bat, sagardantzakin eta hola. Eta azkeneko 2 hilabete terdi hauetan, 3 hilabetetan kaina eman dugu, ensaiatzen bizpiru, lau, egunez hastea.